Jakingo duzuenez, urtarrilaren 30ean bakearen nazioarteko eguna ospatzen dugu. Baina, zuen ustez, aski da egun bakar batean eskubide honen alde egitea? Ba al dakigu bakea zer den eta noren esku dagoen? Aurten, DBH laugarren mailako ikasle batzuek jadoko heroia sortu dute. Baina honek, nahiz eta superboterea izan, gure laguntza behar du bidergabekeriak saihesteko. Presta zaudete berari laguntzeko? Kaixo, ni zuzentasuna naiz. Nire superboterea beti ondo dagoena egitea da, nahiz eta ingurukoek ez egin. Adibidez, bakarrik dagoenarekin jolastu, natura errespetatu, behar duenari lagundu, eta hor. Kaixo, ni orientasuna naiz. Tolerantzia da nire superboterea, eta guztion ondo lortzea da nire helburua. Berdin da, arraza, sexua edo jatorria. Kaixo, ni elkartasuna naiz, eta nire superboterearekin pertsonak ondo sentitzea lortzen du. Nire helburuak denok elkarrekin eta bakean lan egitea da. Kaixo, nik hezkuntzaren eskubidea aldarrikatzen dut. Denok daukagu eskolara joateko eta ikasteko eskubidea. Helduak garenean pertsonak askak izateko. Kaixo, ni osasuna naiz, nire superboterearekin pertsona gaixorik jartzea saihesten du. Gure segurtasuna eta maite ditugun segurtasuna izan behar da gure ardura. Horregaitik oso garrantzitsua da, denok beti martxa eramatea eta eskuak garbitzea.